berarekin. Zer iritzi duzu interneteko deskarga ilegalen inguruan? Bueno, alde batetik suposatzen dut galdetzen didazula peer-to-peer sareen bidez egiten diren deskarga horien inguruan ze iritzi daukadan, ezta? Beno, egia esan peer-to-peer teknologia berria da, ordenagailu batetik, pribatu batetik beste batera datuak transferitzeko teknologia da, sarearen bitartez, eta beraz, mundu guztiak daki komunikazioak pribatuak izateko hori eskubide konstituzioak bermetutako eskubidea da. Mundu osoan zehar gertatzen da hori, baina badirudi batzuek, politikari batzuek ahaztu dutela. Beraz, hori dela eta argi dago teknologiaren aurka eta pribatutasunaren aurka ezin dugula egin. Horrexegatik guk esaten dugu aurrera egin behar dugula, hau da, teknologia hori ona dela, deskargak ere teknologikoki neutroa da teknologia hori, eta beraz, problema egon daiteke nola erabiltzen duten batzuek, ezta? Horren aurka egiten dutenek beste arrazoi batzuk aipatzen dituzte, eta orduan ni horretan naiz sartuko. Pentsatzen dut peer-to-peer teknologia ona dela eta deskargak jakina zilegi izan behar direla, nola ez?